Adi-adi pantailara begira, Arritxu eta Peio Bastidatik etorri dira gurasoekin Lazkaoko iztu eta baserria ezagutzera. Bermatu edo ezagutu ziur nolako gogorra den baserritarren bizitza. Bertako bizimodua azaltzen duen 10 minutuko bideoa ikusi ostean, Ikullura joan dira, negua gogorra izaten ari da eta abendutik hona behiek ez dituzte Goierriko zelaiak zapaldu. Oraindik atera gabe kanpora, ezinezkoa da, dena lokaztuta dago, ur asko eta barruan dauzkago. Animaliei jaten eman ostean, Lastua ematia. behiak nola jesten diren ikusi dute, baita esnearekin jogurta nola egiten den ere. Dastatzeko aukera ere izan dute. Barrubizkoa, naturala. Goiza eman dute baserrian, eguraldi txarrarekin familia plan ezin hobea gurasoentzat. Etxen gelditzen bazea eta egualdi honekin daola, aspertu, azarra umekin da dana, eta egia esango urtero etortzen gaunea, eta oso ondo. Urtetik urtera bisita gidatu gehiago egiten dituzte. Bai ari gara konturatzen jendeak gogo handia duela baserria gertutik ezagutzeko eta gure eguneroko lana ikusteko, ezta? Datorren asteburuan beste bisita gidatu bat antolatuko dute, igandean goizeko 11etan hasiko da eta 2 ordu irango du. Bisita gidatuan parte hartzeko helduek 8 euro ordaindu beharko dute eta aurrek 5, eta aldez aurretik izena ematea ezinbestekoa da.